Bihotzetik bihotzera jauzika, eta batez ere Espainez Espain jauzika. Bere eguna da gaur euskarak, nazioarteko eguna hain zuzen ere. Baina ongi asko dakigu euskal herritarrok eta euskal hiztunok gaur ospatzen duguna ez dela egunaren mugetara errenditzen. Jauzi egiten du euskarak egunaren mugez gaindi ere. Jauzi egiten du euskarak muga guztiez gaindi gure ahoan bizi-bizi, gure belarrietan zer nahiterako prest beti. Nora nahiko euskera gurea denona. It's